Koliseoko ekitaldi horrek bi atal dakaz, ez? Batetik izango da, 100 urte hauek emon ditxuan, pasautako 100 urte hauek emon ditxuan, artxibo baten jasodan informazio guztien aurkezpena, eta bigarren zati izango da, etorkizuneko gure klubak, ukiko da ben irudi barrixa, barrixa da, oin arte dakauna, baina modernizatuta, eguneratuta. 100 urte pasau dira, ez di alperri pasau eta gizarti aldatu da, eta aldaketa horretan irudizabe aldatu biharra sentitzen genuen. Deporreko web horrean lotura bat izango du, bertara, baina izango da konkretuki deporreibar.artxiboa.eus. Eta hor sartu, eta aukera egongo da hor dagoen dokumentazioa ikusteko. Digitalizatuta dagoena bertan ikusi ahalko da, eta digitalizatuta ez dagoena non dagoen jakingo dugu, eta interesa izan ezkero norbaiten zehose konkretukin, gurekin harremanetan jartzea izango da. Irekitango da, gainera gauza bategatik, pentsatzen dugulako kluba, Ibarko Klub Deportiboa herriarena dela pixka bat. Ez da, klub pribatu bada, nahi baduzu horrela ulertuta, baina gu inoiz ez gara zentzu horretan pribatuak sentitu, eta gehiago sentitu gara herriaren elkarte bat bezala, eta gainera lan egin duen herria da, orduan 100 urtetan hemen batu dugun apurra, zen usten dut, batu duguna aletxo bat baino ez da. Lehenengoz artxiboa sortzen jarraitzuko dugulako baita ere, aktibitatea dagoen neurrian. Baina bigarrenez, seguru gaudelako, dokumento eta jendeak hau ikusten duenean, gehiago ere sartuko direla artxibo horretara. 100 urteko aktak digitalizatuta. Gero daude boletinak, 1972 arte publikatu ziren boletinak. 1974tik 2000-eraino, zen gero 2000-tik ona ez da kezka aldizkariri bateren bat baina hor gutxi publikatu da. Horko aldizkari guztiak digitalizatuta daude. Eta argazki kuadrilla handi bat. Batzorde batzuetakoa gehiago daude beste batzuetakoa, argazkia egiteko tradizioa ere ez da berdina. Eta argazkizetako asko eta asko doantzan emondako argazkizak dira, etxian zituztenak, bere itxitxeak edo dana dalakoak argazkilaritza horretan bazakalako tradizio bat, eta hor bada asko etxietatik etorri diana klubera. Koliseoko ekitaldi horren partetxo bat hori izango da. Horrelako eskertza bat edo zerbait egitea, eta familia horiek ere bertan presente egongo dira, eta eskertza bat egingo diegu bereiek egin duten esfuertzoagatik ere bai, eta kluba kontutan hartzeagatik ere bai. Nahi dugu bebai izan da izan atia, egin da dago lana, baina lan hau itzela izan leike, amaigabia, orduan. Ez da, momentuak ezberdina dira. Da uste zentzu horretan kluba osasuntzu dagoela. Nik uste dut azken urteetan gainera gizartia igual gehiago aldatu dela, 100 urte hauetan ez da bardina, lehengo 50 urtetan aldatu dana, edo azken 25 urtetan aldatu dana. Eta nik uste dut jakin izan da bala eta badakizela eta badakala almena momentu berri horretara egokitzeko. Gure filosofia hori da jendeak parte hartzea batez ere. Parte hartzea, bai kirolean eta bai kulturan, bietan. Euskal Jaiaren helburua jendeak parte hartzea da, dantzaren helburua jendeak parte hartzea da, eta kirolen helburua jendeak parte hartzea da. Bazkide izan, ez izan, da. Ekintzak ez dira bazkideentzat bakarrik. Inoiz ez dira izan, eta ez da ikusten ere. Herritzari irakutsi zer garan. Bai, eta parte hartu dezala herritzak baita ere. Gero etorriko dira, etorri beharrekoak, urtarrian 30 aurrera. Justo urtarrian 30 da 100 urte betetzen dian eguna. Orduan egun horretan hasiko dira benetan ekintza. Guztiz desberdina, baina bai da urteroko ekintza horrei bueltatxo bat emon eta holako zera berezitsua emon, ez? Ospakizun giro hori edo,